Bai sarea emakundek sustatutako emakumearen euskal erakundeak tresnak sortu ditu enpresek soldata arrakalak identifikatu eta konpontzeko eta berdintasunerako kultura aldaketa lantzeko. Bai sarea da enpresek eta enpresentzako osatutako sarea. Orduan eurak dira protagonista nagusiak sare honetan eta eurek dira denborak eta proiektuei lehentasuna eman behar jakien edo erabakitzen dutenak. Bai sarea 2018an sortu zen eta gaurkoa 3. batzarra izan dute Hernanin. Sareak 60 enpresa biltzen ditu eta Orona Ideon Fundazioko egoitzan egindako bileran 2 urteko ibilbidean lortutako emaitzak plazaratu dituzte. Lankidetza espazioa sortu eta entitate desberdinetako berdintasun planek genero arrakalan duten eragina biderkatu ez ezik, tresna berriek enpresetan arrakalak topatu eta baloratzeko autodiagnosi sistema garatu dute, kualitatibo eta kuantitatiboa, eta 3 eremuen inguruan egituratzen da. Balioak eta sinismenak, komunikazioa eta simbologia eta ohiturak. Soldata arrakalari buruzko azterketa egiteko jarraibide proposamena sortu dute, informazio osatu eta bateratua duena. Dagoeneko bai sarean 6 barne talde sortu dira, talde motorra, komunikazio taldea, esperientziak trukatzeko taldea, berdintasunezko erakunde kulturako taldea, soldata arrakalaren taldea eta batzorde antolatzailea zehazki. Izaskun Landaida emakundeko zuzendariak enpresa eta erakunde batzuk beste batzuentzat erreferente izan behar dutela azpimarratu du eta enpresak eurak izatea haien artean berdintasun, tresna eta sinergiak sortzen dituztenak. Bai sarearen konpromisoetako batzuk hurrengoak dira, zuzendaritzatik emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna sustatzea, emakumeak eta gizonak lanean berdintasunez tratatzea, eta emakumeen berdintasunaren alde egindako aurrerapenak ebaluatzea eta zabaltzea.